Naiz irratian, bigarren kafea. Kaixo guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, gaur saioa Ana Orantes Ruizi eskini nahi digu. 1937ko otsailaren 6an, Granadan, Espainian jaio zen Ana. Elbira kaleko etxe apal batean. Aita, Manuel Orantes igeltxeroa. Ama, Rosario Ruiz litxarreria denda bateko saltzailea. Ana txikia 6 seme-alabetatik 3. zen. Tamalez, familiaren egoera ekonomikoa zela eta Ana ezin izan zen eskolatu. Eta 9 urte zituenetik familia ekonomian laguntzen hasi zen, jostun gisa. 19 urte zituela, Alkazarkibirren jaiotako Jose Parejo Abibar ezagutu zuen. 1935ko irailaren 28 zen, eta egunark betirako markatuko zuen Ana. Handik gutxira, Parejorekin maitasun harremana hastea onartu zuen, hasiera batean mutilagun ohi bat jeloskor jartzeko. Korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola askatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, korapiatzen jarraitzen. Josek gurasoen etxetik joan nahi zuen eta bazekien berehala ezkontzen bazen azkar lortuko zuela hori. Horretarako Parejok bizkortu egin zuen prozesua eta Orantes mehatxatu egin zuen, esanez ezpazuen onartzen ezkontzea beraren aurkako zurrumurruak zabalduko zituela. 3 hilabeteko harreman baten ondoren, eta gurasoak aurka egon arren, 1956aren amaieran ezkondu egin ziren. Eta ezkonberriak senarraren gurasoen etxean jarri ziren bizitzen 3 urtez. Ezkondu eta 3 hilabetera, Ana haurdun geratu zen, eta orduan jasan zuen urrengo 40 urteetan etengabe jasoko zituen erasoetan lehena. Senarrak zablazteko bat jozion. Te he hecho sonreír. Esta no es manera de vivir. ¿Cuántas lágrimas puedes guardar en tu vaso de cristal? Si tienes miedo, si estás sufriendo, Lau hamarkadaz, etengabe jasan zituen senarraren erasoak. Eta noski, tratu txarren ondoren, malko artean barkatzeko eskatzen zion gizonak. Ez zuela berriro joko hitz ematen zion. Gero, gezurra izan bazen ere. Garai hartako gizarte konbentzioen ondorioz ezkondu eta lehen urteetan Anak ez zuen bere kalbarioa salatu poliziaren aurrean. Dibortzioare ez zuen eskatu, ezin zuen eskatu. 1981 arte ez baitzen legezkoa izan. Anak bere ama Rosario bisitatzen zuenean, noski, beti ezkutuan, esaten zion aurpegiko ubeldurak beste arrazoi tentelengatik zirela. Baina azkenean, 1972 urte inguruan, Orantesek senarraren kontra kereilatzea erabaki zuen. 15 aldiz egingo zuen hori. Tengo un nudo en las cuerdas que ensucian mi voz al cantar. Tengo una culpa que me aprieta, se posa en mis hombros y me cuesta andar. Pero dibujé una puerta violeta en la pared. Horiek borroka normalak dira familian, zen guardia zibilak esaten ziona. Baina hala ere, Ana senarrarengatik banatzen saiatu zen behin baino gehiagotan 80ko hamarkadan. Azkenean Orantesek ezkontza desegitea lortu zuen 1986ko udan. Naiz eta epai judizialaren arabera, senarrarekin bizitzen jarraitzera behartu zuen, Elbentorrioko Zerbal kaleko eraikin berean, Kullarbegan, Granadan. Txaleta 2 unitate independentetan banatu zen. Goiko solairua beretzat esleitu zen 2 seme-alaba emantzipatu gabeak gehi iloba bat, eta beko solairua senar ohiarentzat. Egoitzaren sarreran patio formako 2 zatientzako espazio komuna zen. María se fue una mañana, María sin decir nada, María ya no tiene miedo, María empieza de nuevo, María yo te necesito, María escapó de sus gritos, se bebe las calles.
Jose Parejoren ezkontza usturatik bere bizitza ia etzela hobetu ikusita eta etxita, 1987ko abenduaren lauan, ostegun batez, Ana Orantes telebistako De Tarde en Tarde magazinera joan zen, Kanal Surren. Eta orduan ezagutu genuen Ana Orantes. Tratu txarrak publikoki salatzera ausartu zen. Platoan deklarazioak irauntzuen 35 minutuan, Orantesek jasandako eraso fisiko eta psikologikoak kontatu zituen. Por allí, esas eran sus palabras, ¿ves? Eso lo saben mis hijos. Eso lo saben mis hijos mayores, que tengo 2, que le da lástima de que ahora a los 40 años haya dejado a su padre. Le da lástima. De su padre. De su padre. Pero no le da lástima de tantas veces como han visto a su madre con los ojos morados, tiraica al suelo dándome patadas. Eso no le da lástima a mi hijo ahora. Yo ya no podía tirar más de su padre. A mí mi hijo tenía una vara. Tenía una vara, como 1 metro. Y medía a su hijo. Tuviera 14 años, como la primera que se me casó que tenía 14 años. Tuviera 17, tuviera 16, ese tenía que salirse de la casa. Porque ese o le daba una paliza. Esan bezala, 1987ko abenduaren laua zen, elkarrizketa hau eskaini zuenean. Bere kontakizuna oso ospetsu egin zen, eta horren ondorioz, Joseren eskalagun berriak harremana etetea erabaki zuen. Anak bere egia kontatu zuen, baina horrek ez zuen amets gaiztoa eten. Joseren haserrea areagotu egin zen, eta Anak beldur asko sentitu zuen telebistan agertu eta hurrengo egunetan. 1987ko abenduaren 17an, asteazken batez, goizez, telebistako elkarrizketa eman eta 13 egunera, Ana Orantes erosketak egitera joan zen. Ordu biak inguruan itzuli zen bere txaletera. Jose zaizuen. Atzetik gerturatu, erregaia bota zion bizkarretik eta su eman zion. Marchando en Reforma por todas las morras peleando en Sonora por las comandantas luchando por Chiapas por todas las madres buscando a Tijuana cantamos sin miedo decimos justicia gritamos. Ana Orantesek 60 urte zituen. 19 urte zituen bere hiltzaile ezagutu zuenean eta 60 urtera arte indarkeria jasan zuen egunero. Anak ez zuen bizitzarik izan. Ana Orantesen hilketak aldatu egin zuen gizarteak emakumeren aurkako indarkeriari buruz zuen pertzepzioa. Horren ondorioz Espainiako legeria aldatu egin zen indarkeriari amaiera ematen saiatzeko, baina atzen erraza izan. Alvarez Kaskosek gobernuko lehendakari orde gisa, kasu isolatu bat, xelebre bat zela. Esan zuen arren, gobernuak hilabete batzuk geroago etxeko indarkeriaren aurkako ekintza plana onartu zuen. Horren ildotik, zigor kodea eta prozedura kriminaleko legea aldatu ziren, ohiko indarkeria psikikoaren delitua eta erasotzailearen eta biktimaren arteko urruntze fisikoa ahalbidetuko zuen kautelazko neurri berria barne hartzeko. Indarkeria horren kausak diagnostikatzeko prozesu luze baten ondoren, Espainiako parlamentuak Jose Luis Rodríguez Zapateroren gobernuan aho batez onartu zuen genero indarkeriaren aurkako babes integraleko neurrien lege organikoa. Que dicta mi sentencia, solo Dios puede juzgarme, solo a él debo obediencia, hasta que fuiste carcelero, yo era tuyo compañero, hasta que fuiste carcelero. Ana Orantesi esker, eta salatzera ausartu diren emakume guztiei esker, indarkeria matxistaren aurkako pausoak ematen goaz. Beraz, eskerrik asko. Hala ere, egunero kontatu behar ditugu indarkeria kasuak, ugariak eta mota askotakoak. Gaurkoan, Altsasu Kirol Elkarteko emakumei argazkiak egiten saiatu direla aldageletan. Hau entzuten ari bazara eta laguntza behar baduzu, gogoratu, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan 900-840 zenbakira deitu dezakezula. Nafarroan, 944-20-2 zenbakira, eta iparraldean 3-9-1-9.
Baina gaurko saioare egin beharko dugu, ilun goizeko 10 eta 4 jotzera doazen honetan, beraz Julen Goiuri gaurko menua ere aurkeztu beharko diogu gure entzulei. Hasi egingo gara, Aritz Pardina etorriko zaigu, eta Orioko hitz eta esamoldeak jasotzeko jaso duen bekaren inguruan hariko zaigu. Eta Arkakusok film marmota esnatu dela kontatuko digu, baina ez dakigu udaberria luzatuko den, ala ez. Eta dagoeneko gurean da eserita eta Prest Josu Astiria Urtaran linguatek iaren inguruan hariko gara berarekin, eta segituan maite duten ostean aurkeztuko dizuegu ongitorri guztioi, naiz irratira, bigarren kafean zarete. Eta zuekin Jaun Andreok gaur menu hau dastatzen lagunduko duen lantaldea Julen Goiketxe Orbegozo, egunon. Gaita zuei ere. Goiuri Ezeiz Arandia, egunon. Egunon. Izketan ali zaizuena, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 718 du, otsaiak 6, goizak 10 eta 4 iaia 10 eta 16 segituan, eta gu hemen hirurak urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmoz. Ongi etorri guztioi, naiz irratira, bigarren kafean zarete. Dena daukat sobran guztia, saiau arren heltzen unea, iraganen pixu bilain naiz. Igeri nahi ura ez da gardena, zenbat ibai bakarra ez aldasena, nola izan inor izan gabea, inorena. Zai gaude sanoi dute zai gaude gure utzunek norbete zer den zu eta zerke errautxek sanoi dute. Tira goizeko 10 eta 18 jotzera doazen honetan, gure maite duten tarteari sarbide edo harrera egingo diogu. Julen Goiketxe Orbegozo, zein da zure maite duta? Nik maite dut, nik zerbait kontrolatzen ez dudanean, edo ez dakidanean, edo horren inguruko jakintzarik ez dudanean, ondoan, horren inguruan dakien norbait baldin badago, harengan konfiantza izatea. Oh, ze polita. Alde batetik beste remediorik ez dagoazulako, hori hasteko. Baina, adibidea, zergatik hau esan duan adibiditxoa jarriko dut, iragan igandean egin genuen hor, Hondarribia inguruan, piraguan irteeratxo bat, eta gu, jakituria eta habilidade gehiegirik ez piraguan ibiltzeko, eta atera ginen, gaian aditu diren batzuekin, tartean zuzeu Inigo, eta antxik bagindoa zen aurrera, eta nik tartek atzera begiratzen nuen, eta esatzea, gero, etxulekin behar da horra, eta ez dakiz zer, eta beraiek aurrera zioa zen, beraiek bazekiten gu, utxaren urrengoa garela, piragua kontu horietan, eta ez dugu esango sekulako itxasori zegoenik, baina zegoen mugimendu apur bat, eta tarteka irtortzen zitzaizkigun olatu batzuk, eta nik Inigori eta begiratzen nien, eta bera lasai eta esaten nuen, hauek kontrolatu izango dute, oso litekena da, gu olatu kolpe batekin piragua eta guzti bolkatzea, baina tira, aterako gaituzte, lasai egongo dira, eta horrela joan zen goiza, eta bueltatu ginen, ondo ederki basa genuen, eta Inigori, eskerrik asko aukera hori emateagatik, eta ondo pasa genuen, zentzu handi batean, beraiek lase egon zirelako, eta gorrekin ere lase egon delako, zeuneren batean nik sentitu nuen parean olatua, atzetik olatua, eta esan nuen nola aterako nahi zemendik, baina ondo atera ginen, ederki bile ginen. Amuitzi inguruan, eta antxe prailen ondartzan, eta ginen, bai. Nik egia esan Julen, kezka zugatik baino, nuen, bueltan zugabe itzulita Goiuriren bronka jasotzearekin. Bueno,
alegia da. Zu etxera ekartzea sano, bueno, garrantzitsua zen, baina gehiago zen Goiuriren bronka ezen zutea. Bai. Besterik etzian esan, zein du ondo, ez da zuen liatu. Ni beldur nintzen, Bai, Bai. Osea, a ber, Hemendik esan Inigo atera bideoa. Oain dala hilabete batzuk, Inigo ez dakin nora, Toledora piraguarekin, Dana, Ekaitza, ez dakize, hemen beldurtuta egon ginen, ja pentsatuaz, Inigo zela itzuliko, eta basurde batzuk bere gorpua jango zutela, eta horrela, eta jakezka hori behin ja gaindituta, eta pasata esaten diazu, ez, guain, Julen eman behar dugu itxasora baita pirauan ibiltzera. Eta... Baina, pentsa, bi egun egon nintzen ni lokalizatu gabe. Bi egun, alegia. Goiz batetik, urrengo guneko gauera. Koberturarik etzegoelako. Hemen, bigarren kafeko lankideak ja, nere gauzak nork hartu, nork banatu, pianoa nik, furgoneta beste honek, eta horrela txeze biltzan. Beraz, pentsa, amodioa zer da, amodioa gauza traketxa da. A ber, janirek eskatu du hemen bideo bat, eta jarriko diogu. Julen olatuen aurka jotafo. Lo imposible pelikula ikusi balin baduzue, egia da. Antzeko zerbait. Olatua. Egia da, olatua bideoan ikusten daño desenta handi zela. Ez zegoen itxasola eromenean, baina metro terdi pasatxoko olatuak bat zeuden, eta tarteka hor arroka inguruan, pixkat impresio ematen du. Baina egia da bideoan ez duela ematen, hori GoProaren... Osea, bideo hau da, ez dakit, 3 urteko ume bat zaldiko maldikoan montatzen denean, eta zaldiko maldikoak pixkat bera egiten ditu 3 zentimetro, eta umeak egiten du, eta ja, ez dakit... Urruna etorri? Enindu zuen gonbidatu. Ojo! Ni gonbidatu egin induten, Bani ez, begira, ze sorte duzun. Begira, olatuetan bezain ondo pasa genuen, gurekin batera zegoen Igorrekin, prestatzen errelatu hau. Osea, nola kontatuko dugu hau, ze esango dugu, eguna oso itxasoko gaiztoa zegoela, guretan bezain ondo pasa genuen errelatu hori prestatzen. Bai, egin ziteken hola kontakizun beldurgarri bat, eta irudiek dena zapuzten dute. Horrez dago Inigo efektorik, GoProak ez dauko efektore bat horrela... Ez tegin nola ingo, baina bai GoProak dena zabaltzen du, eta orduan atxatatu ere egiten du, eta bai, ez da oso fidagarria. Julen, herria zurekin dulertzut, olako olatukin gaizki pasatzea dibarkakusok. Eta Gorkak nik ere nade probatu ini, Gorka, zuk ere probatu nahi duzu, Spiderman Inigo oso altua delako eta beraz kamerare gorago zegoen dio. Bai, bideo nahiko txiki ikusten da dio Spiderman derrek. Bai, esan dizuegu guk ere. Hemen, eta koreografia gaur ez dugu dantzea egin egia da. Wow, Julen, zeile mozketa diote hemendik. Bazen garaia. Ni jabetu gabe nintzen. Hau da. Horrela biltzen gara. Marka. Hau da. Ander Zubila gare hemen da. Ander urrengoan, zuk ere olatuekin. Txaka. Goiuri, zuretzat olatuak zuretzat daukat lokalizatuta Donibane Garazitik gertu zuk nahi duzun malda oiteko batetik botatzeko lekuitako bat. Bueno, eta? Noiz? Ez dakit, pixkate udaberri aldera beharko duia. Vale. Julen eraman dezakezu. Orain, otxaian piraguan ibiltzera, baina izuk itxeron udaberri aldera. Vale. Ez. Inoteriak datoz, gero ni Puerto Ricora, no? Abai? Handik Mexikora. Abai? Eta bueltatzera gudaberri izango da. Ja. Hori da, kontua. Bueltatzen bali mazara. Zin da zure maite duta, Goiuri? Ez daukat. Oserren nago. Tokat maite dutek. Hau da, Julen. Ez. Torkizunaren bisua, beldurrak ase badu gozea, eta nekeak irautza. Por cierto, temazo ez? Bai, abesti hona. Nahi gabe eskapatu zait baino. Goiuriren kasketaren adinegoa. Plastikozko amets bat daukat. Venga, Goiuri, zena zure maite duta. Egia esan ez daukat. Ez dago zu maite dutik? Hau da, marka. Gaur kroketari gabe. Aurrekari bajartzera zoaz, hau nik askotan baliatuko dute. Barkatu esatea, zure esku dago. Lagundu diazu emesedez.
Bueno, nik nerea lotuko dut Julenarekin, nere maite duta da, zure frikikeri eta pasioetan engainatzen dituzunean lagunak, eta larun batean, Julen, Igor, eta nere lagun Jon ere tortzekoa zen, baina justu Amona hil zitzaien asteburuan, eta etzen eguna. Beraz, hemenik musu bat, Kabero familia guztieri, baina bai, Igor eta Julen antxe izan ziren jota fuego, parra batzuk egin genitun, pirauan zartxo bait gozatu, hotza pasa ere bai, ura otsaila inguru honetan urteko urik hotzena izaten da itsasoan, udara ostean epelduta dago, eta noski denbora bat behar du, osteko eta hotz hori justu da berri atarian izaten da, beraz ura orain 12 gradu eskasetan egongo da, eta hotz pixa pasa genuen, baina ondo bazkalduta eta parra batzuk egin da, voltatu ginen etxera, beraz, beraiek ez dakite, baina Goiurik maite duta ez esatearekin sor zezaken eta sortuko ez duen, zerbait asmatuko du, alabearrez. Aurrekari hori zuek bai sortu zenuten lehenengo ikastar hori egiten, behin lehenengo ikastaro eginda, libre. Non-stop. Goiuri Zarandia, goizeko 10:25 maite duta behar du, Benetan ez daukat, negarra egin nahi dut pixka bat, Zaizten nago? Zakuizu maite dutik? Ez? Behakizu ze maite dezun? Maite dudan guztia ja kontatu dizuet, ja ez dago ezer gehiago, ja munduarekin azerren nago eta ja ez dago maite dutik ja gehiago. Ez dago maite dutik, da maite dut ezik, asko. Bai. Adibidez, maite duzu aste arte buruzuri baten kroketa jatea. Kroketa jango ditugu? Ez dakit, zauden humor eta gogoarekin, ez da erresi izango, baina... Bai, nik uste dut jazta, kroketak behar ditu dela, eta ja kroketen ondoren ja kontatuko dizu dela. Ja, klaro, bai, atxaleko, eguerdiko ordu batetan, ja saioa bukatu dugunean. Bihar bi kontatuko ditut. Itzartu dizute? Bale, bihar bi maite dut. Goizeko 10:26 minutu entzule, bagoaz aurrera, por cierto, ja gertatzen den urrengo gertaera ipagarrien zain nago bikoizketekin hasteko. Eskerrak? Ja libre nago lakoak egiteko. Baduzu garaia, Spidermander! Baina, tira, berandu bada, inoiz baino hobe. Bagoaz aurrera, entzule, gure gorko saioarekin, nola baita astera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hizkuntza txikiek eskura dituzten baliabide guztiak erabili behar dituzte, gutxienik beraien bizidaupena bermatzeko eta alde neurrian edapena sustatzeko. Egitasmo txikiak edo tokian tokiko hizkuntzak bultzatzeko moduko ekimenak ezagutu izan ditugu, baina gaurkoan eskala handiagoko proiektu baten inguruan ariko gara. Linguatek ia egitasmoak adimen artifizialaren bidez euskara, aragoiera, katalana eta oksitaniera digitalizatzen aurrera egitea du helburu eta oinarriak zarri berri ditu. Mugaz gaindiko proiektu honen atzean, hainbat erakunde, unibertsitate eta eragile daude, eta hoien artean dago orai adimen artifizialeko zentrua. Josu Astiria Urtaran da bertako koordinatzailea eta bigarren kafera gonbidatu dugu, aipatu berri dugunaren inguruan sakontzeko. Egunon eta ongi etorri Josu? Egunon, eta eskerrik asko, gonbidapenarengatik. Zer moduz gara? Ondo, gustora. Ondo. Proiektu hasi berri eta gustora olako elkarrizketa bat emateko aukera izategatik. Esan dugu, hizkuntza txikien inguruan aritzen garenean askotan txikian pentsatzeko joera izaten dugu. Kasu honetan, hizkuntza txikien inguruan handian pentsatzen ariko ginateke linguatek iarekin. Bai, askotan guk erabiltzen dugun kontzeptua hizkuntza txikia baino, hizkuntza gutxiagotua baino, baliabide urriko hizkuntza bezala definitzen dugu. Eta ia da baudela, katalana bezalako hizkuntzak, nolabait berain edaduragatik, hiztun asko dituztenak ez, baino badituzte berain zailtasunak garapen teknologikorako eta horregatik esaten diogu baliabide urriko hizkuntzak. Ez da, are gehiago, euskerarekin, oksitanierarekin edo zer esanik ez, aragoierarekin eta ia da, haundira jokatzeko proiektu badela ez.
adimen artifizialak azkeneko hilabete eta urteetan ekarri dituen onurak, edo ekarri dituen aurrerapenak, hizkuntza horietara eramateko helburuarekin sortu da proiektua. Entzulari azaltzeko, Josu, horrela modu orokor batean, Linguatek IA proiektua zer dela esango zenuke, nola aurkeztuko zeniguke? Lankidetza proiektu bada, lankidetza teknologikoko proiektu bat, euskara, oksitaniera, aragoiera eta katalanaren artean, garatzen den teknologia elkarrekin konpartitzeko, berain digitalizazioan urratxe esanguratsuak emateko, eta horretarako GPT eta bezalako teknologien atzean dauden hizkuntza eredu neuronaloiek, hizkuntza xehetasun handiz ulertu eta sortzeko gai diren eredu horiek hizkuntza horietara eramateko asmoarekin sortua. Esan duzu, nolabait ere elkarlan edo elkar lankidetza egitasmo bat dela, ze alorretako parte hartzaileak edo eragileak zaudete? Eragile askotarikoak, aipatu dudan bezala 4 hizkuntzetan lan egiten dutenak, baina Perpignango unibertsitatetik hasi, Toulouseko Jean-Georges unibertsitatea ere bertan dago, Oksitanearen kongresua edo hizkuntza akademia dena Lo Kongre ere bertan dago, eta iparraldeko Baionako Iker zentroa. Hori, Frantziako hegoaldeari dagokionez, eta oksitaniera eta katalanaren zati bat ere hartzen dute. Frantzian ere katalana hitz egiten delako. Eta gero hegoaldean Eluiar eta orai leudeke, EHUko hitz zentroa, Aragoiko gobernua, eta azkenik Lleidako unibertsitatea. Linguatek IA bezala aurkeztu dugu, baina uste dut aurretik ere bazela zerbait, ez? Linguatek izeneko proiektu bat bazen, haren jarraipen bezala aurkeztu daiteke? Bai, jarraipena da, jarraipen natural bat. 2019an hasi ginen proiektu honekin, intuizio egia esan, bagenuelako Lo Kongres eta Eluiarren artean harreman bat, Euskadi, Akitania Berria, Nafarroa deialdian proiektuak elkarrekin aurkeztu genituelako, eta ikusten genuen gure arteko lankidetza teknologiko hori, onura handiak ekarri zituenak, bazaukala beste potentzialidade bat, ez? Eta hasi ginen beste hizkuntza batzuekin harremanetan jartzen, eta erabaki genuen proiektu bat, eskala handiko proiektu bat eraikitzea, eta 2019-2022 adibidez Oksitaniera erentzat itzultzaile automatiko bat eraiki genuen, transkripzio eta subtitulazio sistema bat, eta hizketaren sintesia egiteko proiektu bat. Hau da, hamarkadak, euren kasa hasiko balira hamarkadak beharko zituzketen, gure kasu horretan gurekin lankidetzan arituta, eta gure jakintza berai pasa genienez, 3 urteetan hizkuntza baten biziraupen digitalarentzat oinarrizkoa diren teknologiak eskuratu zituzten. Askotan esaten da, Josu, norbera bakarrik azkarrago joan litekela, taldean urrunago joaten dela, kasu honetan, teoria hori ere apur bat hausten da esaten duzun horrengatik, ezta? Bakarkaritu ezkero urte asko beharko lirateke teknologia hori garatzeko, kasu honetan taldean egin ere azkartasun irabazten da. Bai, kasu honetan digitalizazioak eta hizkuntza teknologia daramaten abiadura eskatzen du azkarrak izatea eta azkarra erantzutea. Ikusten dugu hilabete gutxitan zenolako aukerak irekitzen ari diren, eta adi egon barra dago, eta teknologia horiek lehenbailen geure hizkuntzetara ekarri, eta azkartasuna ezinbestekoa da kasu honetan. Hasieran aipatu duzu, Josu, baliabide gutxiko hizkuntza bezala aurkezten ditugun hauentzat, dituzten baliabideak aprobetxatzea ezinbestekoa dela, eta kasu honetan azpimarra egin beharko dugu baliabide teknologiko horietan, ezta? Bai. Baliabide urriko testu inguru bat diot, teknologia hauek oso intensiboak direlako datuetan, ez? Datu masa handiak behar dituzte, milioika parametro behar dituzte, eta gure hizkuntzek hor badaukate desabantaila bat, ez? Hortaz, proiektu honen helburuetako bat, helburu nagusiena da, nola aprobetxatu arkitektura neuronal horiek, nola atera potentzialidade guztia, baina efizienteagoak izan, ez datu gutxiago erabiliz, eta
eta gainera konputazio ahalmen gutxiago erabiliz, ez? Orduan, hor dago pixka bat proiektu honen potentzialitatea hurrengo urteetarako eta gainera ikusirik Europako batzordetik, ez, datorrela regulazio bat, edo ezingo dela egin nahi dena, egi eskubideak errespetatu gabe, testuen espolio handiak egin gabe, uste du asmatzen badugu datu gutxiekin emaitza honak lortzen, eta gaina ikuspegi sozial eta etiko batekin, arrakasta izango dula. Aipatu dugu, nolabait esateko baliabide gutxiko hizkuntzei aplikatzeko moduko hizkuntza eredu sortzaile berri buruzko adimen artifizialeko ezagutzak garatzea dela erronketako bat. Esaldi potoloa da hori, horrela gu bezala adimen artifizialen aditu ez garen ontzako, nola azalduko zenuke? Bai, adimen artifizial sortzailea esaten dugunean da ChatGPT-ren atzean dauden sistema arkitektura horietaz, bai? GPT-az hitz egiten da, baina bestelako eredu neuronal batzuk baude, libreak direnak gainera, ez, adibidez da llama izeneko bat. Orduan, arkitektura neuronal hauek gaitasuna handia dauzkate, hizkuntza ulertzeko, hizkuntza xehetasun handiz ulertzeko, baina ere gehiago hizkuntza sortzeko. Orain arte pentsaezinak ziren gauzak egiteko, elkarrizketa natural bat eramateko, testuen laburpenak ateratzeko, testuetan dauden ideia nagusiak ekartzeko, eta ez da. Eta horrek ekarri du nolabait iraultza handi bat. Adimen artifiziala hizkuntzan bazeraman denbora bat, eta azkeneko urteetan itzulpen automatikoan eta transkripzioan aurrera pausoak hondiak eman ditugu, baina honeia beste olatu bada eta beste aukera pila bat irekitzen ditu, eta hor dago nolabait saltorik importantena, eta hori da arkitektura neuronal horiek eta adimen artifizial sortzaileak ekarri dituen onura horiek oraingo honetan ekarri nahi ditugu hizkuntza honetara. Aurreko aldian, itzulpen automatikoan, transkripzio sistemetan eta lan egin genuen bezalaxe, hontan gehiago adimen artifizial sortzailean edo generatiboan egin nahi dugu lana. Askotan Josu adimen artifizialaren inguruan aditu egiten dutenean, sistema hori entrenatu egin behar dela, entrenatu kontzeptua entzuten dugu. Kasu honetan egitasmoni begira, nolako entrenamentua egin arazten diozue? Datuen bidez, arkitektura neuronal hauek behar dutena da, korpus handiak, orduan euskararako egingo duguna da, alik eta korpus handiena eratu. Horren, guk behintzat libre dugun korpusik handiena 500 milioi hitzekoa da, eta gure apustua da hori bikoiztea edo hirukoiztea. Eta horrekin arkitektura hauek entrenatu eta zenolako emaitzak ematen dituzten alor batzuetan, adibidez, zuzentzaile gramatikal neuronal baten lehen esperimentuak behintzat egin nahi ditugu. Orduan hori izango da korpusak lortzea eta hasierako lanik garrantzitsuena, Okzitaniera eta Aragoiararen kasuan ez da erreza, testu gutxi dauzkatelako, baina badukate beste abantaila bat, eta da katalanarekin edo gaztelaniarekin edo frantsesarekin dituzten antzekotasunak. Orduan itzulpen automatikoa erabilita, frantsesko korpus handi bat hartu, itzuli Okzitaniara eta erabili nahi ditugu olako korpus erraldoiak olako arkitekturak ere entrenatzeko. Orduan, olako estrategiak jarraituko ditugu. Zuek, Josu, adimen artifizialeko zentrua izan da, pentsatzen dut galdera hau askotan edo ingo zizutela edo komentario behintzat, adimen artifizialak orain artean behintzat, mesfidantza moduko bat ere sortu du gizartean, ez dakit horrelako baliabide urriko hizkuntzen kasuan eta erabiltzen dela ikusita eta eraginkorra izan litekela ikusita, mesfidantza hori arlo sozialean desagertzen laguntzeko moduko egitasmoak direla uste duzu? Nik uste, ez gu beti aldarrikatzen dugu hori, ez? Adimen artifizialaren potentzialidadea gizarte aldaketarako, ez? Eta gizarte irisgarri eta hizkuntzen berdintasuna lortzeko. Egia da, baditula bere arriskuak, nola ez? Azken finean, lehen esan bezala,
testuetatik eta korpus erraldoietatik ikasten dute, xehetasun handiz, gaina bertan dauden ikusmoldeak, pentsamenduak, eta barneratzen dituzte, eta gure gizartean alborapenak baldin badaude, alborapen horiek amplifikatzeko sekulako bozgoragailua dira, eta hori kontuan hartu beharra dago, baina guk uste dugu gizarte aldaketarako eta beste ikuspegi areagotzeko potentzialitatea handia dutela, ez? Eta ikusi besterik ez dago linguatek proiektua, edo beste proiektu batzuk badauzkagu, adibidez Mycroft.eus bere garaian sortu genuen, ez? Bozgoragailu adimendun librea, edo badauzkagu, ez? Berdintasun politikako betzeko baita ere zaintza sistema adimendunak garatuak, adimen artifiziala erabiliz, nik uste potentzialitate hori eta bide hori oraindik jorratzeko asko dagoela. Kasu horretan, zuek adimen artifizialeko zentru bezala, alor teknikoan garatu edo egiten duzuen hori, gizarteratzean ere ematen diozue, gizarteratzeari ematen diozue, garrantzia hau da, jendeare joan dadila pixkanaka ulertzen egiten duzuen hori zer den? Bai, orain dela 2 urte sortu genunean, 2 helburu genitun batez ere, eta helburu horien bila joan gera etenga. Ez alde batetik ezagutza berria sortu, adimen artifizialaren esparruan eta zehazki hizkuntzaren prozesamendu automatikoan. Ikerketa egin eta ezagutza berria sortu, hemen sortu, Euskal Herrian sortu. Hori alde batetik, eta gero bestetik sortzen genuen ezagutza hori eta teknologia hori azkar gizarte eramatea. Bai enpresetara, baina bai gizartera, bai erakunde publikoetara. Ikusten genuelako sortzen ari zena ere, kosta egiten zitzaigula, kosta egiten zela transferitzea, bai merkatura, edo enpresetara, edo gizartera. Eta, bide hori lantzen ari gera etengabe, bai. Esan dugu lehen ere Josu, mugaz gaindiko proiektu batetaz ari garela, zuk aipatu duzu, linguatek iaren aurretik linguatek bera ere bazetorrela, jarraipen edo garapen prozesu horretan pentsatzen dut, mugaz gaindiko eragile ezberdinen artean lehenengo urratsetako bat izango dela, ez? Interes amankomunak topatu, hoiek balioan jarri eta hoien inguruan lanketak egitea. Bai, azkenean, bizio bat konpartitu beharra dago, ez? Eta bizio hori da, gure hizkuntzek gure biziraupenerako garapen digital oso bat behar dutela, ez? Horretarako, importantea da konsortzio horretan, ikuspegi horrekin bat egingo duten erakundeak egotea. Eta, lehena izan dudan bezala, zortea izan dugu, aurretik Lokongre erakundearekin harreman estua genuelako, eta gero topatu ditugu bidean beste eragile batzuk bide horretan lanean zeudenak, ez? Adibidez Lleidako Unibertsitatea eta aurreko legegintzaldian Aragoiko gobernua. Legegintzaldi honetan aldiz, ez dakigu zer pasatuko den oraingoz proiektuan daude, baina ez dakigu zer pasatuko den hemendik epe ertainera Aragoitik datozen albisteak ez direlako oso onak. Baina guk lanean jarraituko dugu, nez eta eragileren bate erori, bizio konpartitu hori aurrera emateko. Eta aldi berean eragileak erortzen baldin badira ere, berrientzako ateak ere zabalik baditu egitasmoak? Bai, ez Aragoin badauzkagu harremanak gobernuaz aparte beste erakunde batzuekin, adibidez Zaragozako Unibertsitatearekin edo Rolde izeneko erakunde batekin, ezta. Eta, modu batera edo bestela aurrera egingo du. Gainera garatu diren gauzak nolabait ikuspegi libre batez egin dira, ez da. Adibidez, Aragoierarekin egin dago itzultzaile automatikoa, Apertion izeneko arkitekturarekin egina dago, arkitektura libre da, eta norko hobetu dezake sistema hori, ez. Orduan, ekarpen hori ere gizarteratzen dezunean, beste eragile batzuk ere sartu daitezke hoien hobekuntzan. Berrikuntza eta digitalizazioa bezalako kontzeptuak aipatzen dira,
egitasmonen parte zareten eragile guztiak zer egongo dira alde batetik, zuek bezala norbait ere alor teknikoan edo adimen artifizialan ari direnak, hizkuntzarekin lanean ari diren, ez dakit, izan litezke unibertsitateetako departamentuak, eta zentzu horretan, berrikuntza, digitalizazio olako kontzeptuekin bat egitea erraza izan da, esan nahi dut jendeari, zuen ikuspuntu teknikotik lanketa egin behar izan duzue, bidea hori dela jendeari sartu arazteko? Nik esango nuke hori ja dagoeneko nahiko barneratua dagoela, ez bai, 20 urte inguru daramagu lanean ez esparru honetan, eta egia da kosta egin dela barneratzea ze garrantzia daukan, ez da? Baina, azkeneko bola da, nik uste dute seila askok ja barneratuta dutela, eta bai esan behar dudana da, proiektu honetan adibidez, bai ikuspegi teknologikoa edo ezagutza hori, nolabait ezagutza algoritmiko hori, hizkuntzaren ezagutzarekin uztartu behar izan dela. Eta hori izan dela gako garrantzitsuetako bat. Adibidez, guk orain bertan geneuzkan ezagutza adimen artifizialean eta arkitektura neuronetan genituen ezagutzak uztartu behar izan ditugu aragoieraren edo oksitanaren inguruan zeuden ezagutza linguistikoekin. Bien uztarketak ekarri du hobekuntza, ez? Eta ikusten da, disiplinen arteko elkar konexio hori eta kooperazio hori ezinbestekoa dela, baita ere hizkuntzen garapen teknologikoan. Egitasmoa, Josu, nolabait ere esan liteke, ez dakit hitza astapena izan liteke, baina nolabait ere oinarri batzu jarri dituzue, eta zentzu horretan, urtarrilaren 15ean, uste dut bilera bat egin zen utela, elkarketa, topaketa moduko bat egin zen utela Usurbilen, zer moduz joan zen? Oso ongi joan zen, urtarrilaren 15ean ja proiektuari hasiera eman genion, bazkide berria jarrera egin genien, bazkide berriak kasu honetan Perpiñango Unibertsitatea eta Lleidako Unibertsitatea ziren, eta Iker zentroa, hiru erakunde horiek, eta, astapenetan gustora, ja bideo horri bat diseinatu genuen, eta, lehenengo lanak izango direna da, hizkuntza bakoitzaren bideo horri digital hori eguneratzea. Hortik hasten delako proiektua, lehenengo guazen ongi zehaztera zer egin nahi dugun, digitalki o teknologikoki nora iritsi nahi dugun hiru urte hauetan, eta hori izango da lehenengo abiapuntua, bai oksitanieraren, euskararen, aragoieraren eta katalanaren bideo horri digital edo gora teknologiko hori behintzat eguneratu eta bideo horri egitea. Egia da euskararekin gauza batzu ja oso aurreratuta daudela, baina lehenengo hilabete hauek horretarako baliatuko ditugu, eta seguruenik uda ondoren Oksitanian pauen seguraski aurkezpen bat egingo dugu bideo horri digitaloik eguneratzeak eman duena azaltzeko. Bideo horriak aipatu dituzu, Josu, hizkuntza bakoitza bideo horri hoien astapen horretan puntu berean dago? Guztiak puntu kilometriko berean daude? Ez. Bakoitza oso toki desberdinen dago. Esango nuke katalana dagola bere ezaugarriengatik, bere babesarengatik, bere hiztun kopuruarengatik, bere hedadurarengatik egoera onenean. Ondoren euskara legoke. Euskara dena den, nik uste dut bere tamainarekin, ze tamaina dugun ikusita, estatu hizkuntza asko baino egoera hobean gaudela behintzat digitalizazioaren esparruan. Eta gero oksitaniera eta aragoiera leudek. Bai, oksitanierak badadura ondiko hizkuntza bada, hiztun asko dituena edo behintzat hizkuntza hori asko lertzen dutena, baino babes juridiko oso txikia du, ez dauka estandarrik, eta horrek asko oztopatzen du bere garapena, eta ondoren letorke ja aragoiera hiztun oso gutxi ditu, babes urria balin batzen horren babes txikiagoa, oso konzentratuta Pirineo aldeko tokietan, eta lau estadio desberdin horiek kudatu beharko ditugu, bai.
Hemendik txatean Arkagusok bota diu, badalab espazioak beka deialdia zabaldu zuen adimen artifizialaren inguruan eta proiektu interesgarriak daude. Akaso tartetxoa hartu behar du Arkagusok egunen batean badalabeko arduradunekin horren inguruan ere aritzeko. Bai, izan liteke. Eta Josu aipatu dituzun, nolabait ere egoera ezberdin edo realitate ezberdin hoien inguruan, linguatek iaren helburua bada nolabait ere, une honetan ezagiritza egokia den atzerago dauden hoiek aurrera ekartzea, gero laurek hizkuntza guztiek batera, bidea batera egiteko, edo hori erronka zaila ikusten duzu? Bueno, hori da pixkat ideia, egia da, hizkuntza bakoitzak ere erabaki behar duela zer nahi duen, ez da, beti esaten duguna da, oain arte izan duguna da, itzultzei automatikoan bat, transkripzio hizketa ezagutzaile bat, hizketaren sintesiko sistema on bat, hiru teknologia horiek, uste oinarrizkoak direnak, horiek behintzat modu optimoan o kalitatea handiz izatea importantea dela. Eta proiektu honetan, esparru horietan, aurrera pausoak handiagoak ematen saiatuko gara, alde batetik. Eta gero bestetik, lehen esan dudan bezala, ja sistema generatiboetan lehen esperimentuak ingo ditugu hizkuntza horiekin, eta ea zer lortzen dugun. Ezin ditugu emaitza zehaz batzuk aurre ikusi, arrisku handiko eremu badalako, TRL, heldutasun teknologiko basuko eremu batez hitz egiten ari garelako, baina, saiakera bat ingo dugu, noraino iritsi geran. Euskararekin segurazko aurrera pauso handiagoak emango dira, bestelako proiektu batzuk jabaudelako martxan, hitz zentroak ere baditulako proiektu batzuk martxan, eta oraik ere badituelako ikerketa proiektu batzuk, ez? Orduan, pentsatzen detena da, orain arte garatutako teknologietan aurrera pauso handiak emango direla, eta generatiboetan hasiko gerala ez dakit, bintzat teknologia zehaz batzuen lorpenak behintzat ikusten. Josu, askotan, ikerketa, medikuntza ikerketan eta aritzen direnek, zerbait, ez dakit zerentzako txerto bat edo bilatzen dutenen, askotan esaten dute, hau, guk lortu dugun zerbait da, gero hau jendearen gana gizartera iristeko horren pausa asko daude, eta askotan arazo ekonomikoak edo erakunden babes hori behar izaten da. Kasu honetan horrelako proiektu batean, zuek aurrera pausoak eman alizateko erakunden babesa edo babes hori ezinbestekoa duzue? Bai, babesa ezinbestekoa da. Ikerketa egiteko ezinbestekoa da zein esparrutan, eta are gehiago, adimen artifiziala, hizkuntza balio berriko hizkuntzetan aplikatu nahi balin bada, ez? Merkatu espektatibak basuak diren esparruetan, ez? Nolabait. Baina, merkatu espektatiba basuak izan arren, espektatiba sozial handiko esparrua da, ez? Orduan, guk uste dugu, bultzatu behar den eremu bat dela, ez? Ni beti aldarrikatu dut asko hizkuntzaren prozesamendu automatikoa izan beharko lukela Euskal Herrian eremu teknologiko garrantzitsu bat, faktore askotan eragiten duelako alde batetik gure gizartearen euskararen garapen digitalean inpaktu handi bat daukalako, bestetik inpaktu ekonomiko handi bat daukalako, industria bat sortu daitekelako horren inguruan, eta hirugarrenik irisgarritasunean, aksesibilidadean ere inpaktu handia daukalako. Orduan, uste badut, olako teknologiak badutela inpaktu bat hirukoitza, eta horregatik askotan aldarrikatzen dugu, teknologia hauek izan beharko luketela gure egiteko importanteenetako bat, ez? Eta momentu honetan gizarte bezala erronka asko dauzkagu, baina euskara eremu digitalean modu osasuntsuan eramatea bezalako proiektu ederrik nik uste ez daukagula esku artean. Hausnarketa interesgarri horrekin geratuko gara, egia da, adimen artifiziala akaso gure burua baino azkarrago doala, linguatek ia egitasmoa ezagutu dugu, lehendabiziko urratsa hauek behintzat ezagutu ditugu, Josu Astiria Hurtaran, orai adimen artifizialeko zentruko koordinatzailearekin. Mila esker Josu, bigarren kafera hurbiltzagatik, eta aurrerantzen ere, gertutik jarraituko ditugu, zuen urratsak. Mila esker zurei, eskerrik asko. Basamortu eta lugorri errena, azdenak aurkituz erantzun zaiena. Amaieratik hasi dena
Goizeko 10:45, justu oraintxe, segundero horrela hasi agertu zaigu, 55ean, Arizpardinare gurera heldu da, lasai hartu, arnasa, kafea eskeniko dizugu laizter, eta segituan arekin aritzeko aukerare izango dugu, baina hementxe aurrera egin behar dugu, eta segituan ere informazioaren ari heldu barko diogu, gure estudio zentraletatik, beraz, amaieratik hasi ez, baina lehenengo ordu amaitzen ari gara Izaki Gardenaken kantu honekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 10:56 eta momentu honetan, otsaiak 6 dituela eta zuzenean naiz irratian garela eskaini behar dugu. Momentuz, orain arteko 2024ko txiste txarrenaren saria. Bai? Julenentzat? 24ko txarrena. Orain artekoa. Orain artekoa. Bai, lidertzan jarriko da. Bota, irrikaz nago entzuteko. Arkakusok esan du, Badalab espazioak beka deialdia zabaldu duela adimen artifizialaren inguruan eta proiektu interesgarriak daudela, eta Indiokerrek erantzun dio, Badalab edo ela da. Eta esan du norbera konturatu esan, jaja, bai oso txarra da, banoa pentsatzeko txokora. Deitzen diozue txiste edo zer gauzari. Juri umore absurdoaren aldarrikapen bat gehiago ingo dugu. Hala ere Goiuri, atzo ona horbildu ziren bi gizon, hainbat azalpen jasotzera umorearen inguruan, eta azalpenetako bat izan zen intentzionalidadeak asko duela umorea egiterakoan, inauteritako mozorroak aukeratzerakoan, eta bar, ezta? Hemen ere horixe da, alegia, Indiokerrek txiste egiteko intentzioa zuela. Beraz, intentzionalidad balin badago, hori, txiste bada, eta hortik aurrera txarra. Indiokerrek ez du txisterik egin, Indiokerrek terrorismoa egin. Bai, pixkat terrorista izan da txistori. Indioker... Bena esan behar du. Entregue las armas, por favor. Beste gauza bada lokatzetan belaunederaino, iztarrenaino sartu dute den, baina txistea egin da dago, intentzio hor dago, eta eskertzen diogu. Nik behintzat. Bueno, nik bai. Nik ere nahi nuke Julen militantzia horretatik jardun, baina kostatzen ari zait. Gainera, zera, Indiok irixili dago orain, ez pasago Juria, mentxe dago, bale. Mentxe dago. Eta Spiderman derrak izan du arkakusio gaur ez, gaur ez da ere ezingo zaitut ikusi, joan beharra daukat. Bueno, Indioker total, esan behar zizun, entrega los chistes. Hau gehiot okerrago jartzen ari da ez? Etzan beharrezkoa saltzea, bertzezan ez? Bai, ez dakit arkakusor intentzionalidad neurtzen. Hemen ere txiste saiakera bat zegoen. Bai. Gorra dago kontua, Oso, baina... Olakoetan ezin dugu musika eta... Gu ez gaude inorri lekzioak emateko. Hori ere egia da. Zilegitasunik ez daukagu. Zilegitasun moral, humoristiko, atalayistikorik ez du, baina... Beraz, hauek egin behar ditugu, irentxi. Irentxi? Bai. Geroko kroketako ezela? Baina, gaur, zure erreferentziazko kroketategia itxita, aste arte Izaki. Ez nire errefreskatzeko gehoz eta teko izigu. Erreferentziazko kroketategia aste azkenetan egoten da itxita. Bakarrik? Bai. Hori irikita dago? Pentsatzen dut. Bai, aste hartetan joan izan gara. Noski baiet, inigo oso galduta zaude. Kontatuko banizu. Nik uste dut, zenbat nagoen galduta. Egin behar dudala Instagramen kroketen kontu bat. Hemen, tolosar batek badu gaztatartei buruzko kontu bat, banik kroketei buruzko. Kroketei buruzko Instagram kontu bat sortu beharko zenukeela, aditze kombinazio guztiak egin esaldi horri. Entzun dudan bakoitzean, kroketa bat eskaini balidate, ez dakit gaur, zenbat kroket izango nituzken kongelagailuan. Beti izaten duzu gauza bera? Kongelagailu aldeko hartu besterik ez dut egiten, Gero ez dauka denborarik eta... Kroketak.jan kontuaren izena mesedez. Han.kroketak. Hori da, guain oso famatu egin dira tirar.piedras eta holako kontuak, jan.kroket hori sortu behar dut egia da.
Baita, Ariako lankideio paraleloaneko, edo baten bat eskatuko diegu entrevista egitea, pixkate kroketa konturi sustatzeko. Esan nahi dut, gure buruaren sustapena egitea itxusi litzateke. Paraleloan ez. Ez. Nik Iker Gurrutxagak entrevista. Iker Ingo ditugu bertxe batzuk, kroketen inguruan. Zuk gitarra hartu, abestiat sortuko dugu, eta gero Iker Gurrutxagak egin dezala elkarrizketa musikatua. Vale, aukera bada. Aritz Pardinak ere bai ez dio. Egun batean Gorka Urbizu, urrengo egunean jan.kroketa. Ez dakit hori da, kazetariaren lana. Kroketa bat jarriko diozu. Hemen ikusten ari gara, Jonte Iria Barrena erlojuari keinu egiten informazioaren ordua dela, Eta gozea duela ziur. Eskerrak egin digun, zenik enegin ja honekin nola amaitu. Azken ordukoari heldu barko diogu, Jonte Iria Barrena egunon. Gaixo egunon daizuela kroketak egiteko irinik ez dakigu izango den, hori baitute protesta besteak beste, ordu honetan errepidetan diren traktorek, dozenaka traktorek, Iruña inguruan nagusiki izaten ari dira oztopoak, baita ordean Nafarroko hiri nagusietan, eta Gasteiz inguruan ere ari dira nabaritzen ordu honetan, zuzenean eragin dute, esan da bezala protesta horiek, Iruña inguratzen duten saihesbidean, eta sarrera nagusietan trafikoa oztopatzen ari dira. Aurreko asteetan Ipar Euskal Herrian ikusitako irudiak ari gara ikusten beraz, batean eta bestean. Traktoren joan etorriak hainbat errepide kolapsatu ditu tarteka, kilometrotako ilarak sortu, arazoa daude ordu honetan besteak beste, Lizarran, Tuteran eta Tafaian, AP15 irteran kolapsagatik ere kezka agertu du Foruzaingoak, eta Iruña inguruan bereziki saihesbide nagusi horretan, PA30 errepide horretan, Iruñerako sarbide nagusietan traktoren joan etorriak arazoak sortu ditu. Araba ere gaur protesta horietara batzen ari da, UAGA sindikatuak deituta kasu honetan, eta traktoreiara luzeak ikusten ari gara. Gasteizen bertan N622 errepidean, A1 errepidean Iruña Oka parean Irunerantz, eta errepide horretan bertan Dominillagan Madrilerako norantzan, Buesa Arenatik Laku arteko bidea egin asmo dute traktorek protestan, eta ordu batetarako iragarri dute ekitaldia. Bertan N eta Enba sindikatuek ostiral honetarako egin dute deialdia, Bilbon da hitzordu hori. Eta azken orduan beste gaurko albistea, Kristau Eskolarekin sindikatuek lortu duten adostasuna, eta ondorioz ekimen sozialeko ikastetxetarako gaurko aurreikusita zegoen greba hori bertan bera utzi dutela. Pozik emaitzarekin sindikatuak lab izan ezik, labeko arbidez azaldu du bere kontrako botoa, aurrez labek berak adostutako neurriak jasotzen dituela txalotu du, baina bazter utzi dutela sare publikoko soldatekiko parekatzea. Ikusiko dugu ordea, akordio egonkorra den, izan ere biharamunean entzun ditugu bi aldeak, akordioa sinatu duten bi aldeak, elkarri kexu. Maria Eugenia Iparragirre Kristau Eskolako ordezkaria da. Beste aldetik entzun duguna eta izan duguna, beti bezala izan dira mobilizazioak eta horren mehatxua edo truke, izan da. Eta kontran ere etorri zaio erantzuna, ela sindikatuak patronalaren jarrera itxia salatu baitu. Tamalgarria da nola behartzen gaituzten 14 greba egun egitera, azken batean eskaerei modu azkarrago batean erantzun ordez, ezta? Errepidetan deban istripua izan berri da, AP8 errepidean eta autoilarak sortzen ari da, kasu Berazor, eta bereziki Gasteiz inguruan traktoren protesta horregatik, eta Iruñan eta Nafarroako hiriburu nagusietan, Nafarroa garaiko iparraldean ez, horrela saitasuna nagusiz, baina Iruñan, Tafaian, Zangotzan, Tutera inguruan traktorek eragindako protesta horien ondoriz autoilarak sortzen ari dira. Hoiek, hamaiketako kroketa kontuak, bigarren kafeko lankideak. Aitortu behar dizugu, Jon Telleria Barrena, lehen 2024ko txiste txarrenaren saria eman dugun bezalaxe, kroketak irina eta protestak lotura, igual 2024ko orain arteko onena izan daitekela, baina urtea luzea. Badakit bigarren kafean loturak egite horretan, alako lehia bat badela, atzo entzun zintudan gainera nolabait etzizun grazia askorik egin, norbaiten irribarre kuriosoren batek zure lotura gaitasunarekin harritu omentzelako, eta, Arrazoi duzu, Jon. Dema horretan sartzera baki dugu ere. Ondo sartu gainera. Momentuz, lidertza zuretzat. Zaindu asko. Igualmente, aio, gerarte. Goizeko 11 eta 5 minutu izango ditugu segituan, eta bagoaz hemen aurrera loturak hitzekin ere ariko gara eta segituan.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Puntate ditu horratzak, zenbat baliote dute gure hitzak, mundua bidan, ta gueltan gaudela hiltzak. Orioko udalak herriko hitzak eta esamoldeak biltzeko lanketarako beka deialdi bat egin zuen duela hilabete batzuk. Aurkeztu diren proposamenen artean, Aritz Pardinarena hautatu dute eta laguntza ekonomiko bat jasoko du lan hori egiteko. 6 hilabeteko epean gauzatuta egon beharko du, eta gaiak kuriositatea piztu digunez, bekaren irabazlea bera gonbidatu dugu bigarren kafera. Egunon eta ongi etorri, Aritz? Haupa, egunon. Aritz, askotan hemen bigarren kafean, lehendabiziko galdera egiten dugu, kafea ez zalea hautezaren edo ez, baina ikuste dut kasu honetan beste bat egin behar dela. Beka honetarako horitarra izatea derrigorrezkoa zen? Bai. Bueno, kafea oso guztoko dut, batetik. Nahi lozu kafe bat? Ez, eskerrik asko. Bai. Eta bai, hain zuzen ere, hau zen beka deialdi bat Orioko jende gazteari zuzendua, bereziki, adintartea ez dut oso ondo oroitzen, uste dut 18tik 35 urte bitartera. Ara, Julen, gubi oia beka oiatik kanpo geratzen gara. Kanpo? Bai, hor dago betiko debatea, gaztetasuna, eta baina bueno, bai, printzipioz herritar gaztei zuzendutako beka zen, eta hor ikusi nuen, unibertsitate ikasle izan da, aukera ona zela, ni bezalako jendearentzat. Parte hartzea. Oriok, bai. Olako beketan beti sortzen zaidala ansiedade puntu bat. Ez dakit, duela gutxi Jon Artano izan genuen, eta arke, ez dakit, 12 hilabete izan zituen? Bai. 12 hilabete eta gutxi iruditu zitzaidan. Baina esan zuen gainera, hoietako asko bidaian pasa zituela, eta gero azkenerako lan hauntzeko, ez dakit 3 edo 4 izan zituela. Hemen bidaia kaso hainbeste ez da egin behar, hori ingurutik ibili beharko du Aritzek, baina 6 hilabetek ansiedade puntu bat sortzen didate niri. Bai. Bueno, egia da, hasiera batean nik proposamena egin nuenean, nire deia zela, nik neronek elkarrizketatzea jendea, eta zapide horiek biltzea herrian bertan, baina egia da, biltze lan hori nolabait eginda edo eman didala udalak. Batetik dokumentu asko ditulako, herriko jendeak aurrez egindulako lan hori, eta bestetik ahotsak.eu atarian ere bideo pila badago Orioko herritarrei elkarrizketak eginda, eta hor badago material pila bat. Orduan, niri eskatu diatena da gehien bat ustutze lan hori egitea, eta hortarako ditut 6 hilabete. Material asko da, bai, egia da, eta bertigo pixat ematen du hasieran, baina nik uste depez nahi kondo biliko naizela, gehien bat ohituta nagoelako unibertsitatean eta ustuketa lan horiek egiten, da, bueno, alde hortatik nahiko aproposa iruditu zaidu. Orioko hitzak eta esamoldeak jaso bildu eta edatzea zen, bekak hasiera batean zuen nolabait ere, ez dakit, helburua edo egin beharreko lan hori, ikusi zenuenean, segituan erabaki zenuen aurkeztea zer piztu zizun interesa? Ez, beira, egia esan, hasiera batean pentsatu nun, ze aukera ona unibertsitate ikaslentzat, eta nire barne. Baina hasiera batean ez nindun tira, oentxe tesiarekin ere, bukaera amaierako fazian nagoelako, eta pentsatu nun alde batera guztia. Baina denbora pasala, ze nahiko hilabete egonda hori zabalik, piztu zitzaian alako zea hori, beti banabielako unibertsitatean gauzak egiten, eta ez detelako aurkitzen modu askotan herrian gauzak egiteko, edo nire almena baliatzeko, gero herriai zerbait emateko. Eta hor ikusi nuen aukera, eta, bueno, proposamena inun. Esan dugu, gaztei begirako beka bat zela, esan duzu 18 eta 35 urte bitarteko entzat, izan liteke nolabait ere amu bat gazteek ere, nolabait beste modu batera jaso ez duten transmisio hori jaso alizateko? Bai, erabat. Hain zuzen ere, 6 hilabete dira bilketa fase hori egiteko, baina lan honek baitu 2 fase, bata da bilduma egitea, eta bestea da bilduma hori komunikatzea. Eta bereziki hor targeta dia gazteak, herriko gazteak. Gure helburua da, ez lan filologiko soil bat egitea eta bilduma bat eukitzia formatu idatzian, hasiera batian ez da planteatu ere egiten argitarazia idatzian, baizik eta hainbat dinamiken bitartez hitz aukeraketa zehatz bat herrian aktibatzia. Eta herriko gazteek izan dezatela herriko hiztegian referentzi kantitate on bat, askotan gazteleran bitartez edo inglesan bitartez konpontzen ditugun adierazpideak erabiltzeko bai.
jasota dagoen material hori, ez dakit, jada aztertzeko denborarik izan duzun, ari zaren horretan, entzun edo ikusi edo jaso duzun horrek iradokitzen dizu edo konturatu zara, bai, bazegoen honen beharra, ze akaso herrian gazteen artean, hemen aipatzen direnein bat esamolde jadakaltzen ari direla. Bai, hori izan da abia puntua. Hain zuzen ere, proiektu hau planteatuzun Iturainek, Orioko Iturainek, baina aurretik dator Angel Ertxundiren artikulu batetik, ze berrian behin idatzi zuen nola herriko hizkuntza ondarea Orion galtzen ari zen, eta proposa izango litzatekela norbaitek bilketa lan hori egitea, eta gero komunikazio lana. Bain zuzen ere, errealitatea delako Orion lehen erabiltzen ziren hitzak, gaur egun ez diala erabiltzen. Euskerakoak eta herriko berezkoak zianak. Orduan, Iturainek udalari planteatu zion interesgarria izango litzatekela norbaitek ardur hori hartzia eta bururatu zitzaien ideia ona zela beka deialdi bat zabaltzia, bain zuzen ere arazo hori konpontzeko egin batean. Akaso gehiagire zingo dugu sartu, baina nik gogoan dut, duela urte batzuk Orion kilometroak egin ziren, ez? 2000 eta ze urte izango zen, herria txikota zen, nik orduan banuen, horitor batzuekin harremana, eta herria txikota eta zer? 2014. 2014, 10 urtea urte, begira. Hau golpea, Julen. Bai, bastantekoa. 2014 bekan parte hartzeko moduan ginen, hola, eroso xamar, suelto xamar. Eta herria txikota, baina orain ez. Hemendik esan dute, bai, pixka, hilabete gutxi batzuen gatik etzaretik abitzen bekan, ez? Eta erantzun diet, bai, dozena pare bat hilabete gatik. Hortxe, ez da gehiago. Jendea goiz egita da bil gaur, Bixi, nahi duten erako. Goiz, amaikak eta mandi. Goiurin izenean orkezu zaitezkete. Goiurik lau arrausi eta bi lo eginda, hortxe izango ditu 35, beraz, margen ondi ez dugu. Inga, aio, egon batxi... Herria txikota, Julen. Bai, herria txikota, eta gogoratzen ez hori otar bat, zer da herria txikota, eta, berak, esaten zuen bai, niretzat nik ezagutzen du zerta, baina aldi berean ulertzen zuenez, eta esan zuela, ze gauz lokalak direnez, ze oriotar kontzeptuak, hitzak, esan moldeak, ez dakit nola esan, eta akaso, pena da ez, horiek galtzen joan direla edo jabetza, hor, seguruna aritz, altxor asko, ongo dira. Bai, eta hain naiz topatzen. Oaingoz ahotsak.eu bakarrik hain naiz behiratzen, hor badao bideo eta elkarrizketa pila bat, eta hori bakarrik bestelako dokumentuta jo gabe, aide izaten izugarrizko altxorra, batetik hain naizelako entzuten herria txikota ez, baina bai tankerako esamoldiak, adibidez nire aitonak erabiltzen zitunak itxasoan ibiltzen zalako, eta nik beti aitonari aitzen dizkionak, baina niretzako normalak zianak. Ni hori jokoa izan da, eta hain konturatzen nahi naiz, badaola hor berezitasun bat, baina ez arrantzai edo arraunari daokion terminologian bakarrik, baizik eta baita kaleko hizkuntzan, izan hitz berezkoak ditugulako, edo inguruan ibiltzen dian hitzak moldatzen ditugulako gurerara, eta baita ere auskeraren gatik. Eta hor, aipatu duzu alde batetik badagoela, dagoen material hori, hor dagoen material hori jaso, aztertu, ikusi, eta gero, jendearen eskura jartzea, tipat akaso target edo badintarte nagusi hori gazteena izango litzateke, eta ze formatotan, gazteak erakartzeko, nola esan nahi dute, horrelako liburu lodikote batea aterako duzu, zera dabiltzu buruan? Ez. Lehen esan bezala, helburua ez da idatzizko formatuan argitaratzea, baizik eta dinamikak egitea. Proiektu honen bueltan, dinamikak egitea, hasiera batian sareak di helburua, hau da Instagram kontu bat, edo ikusiko dugu sare sozial, irekitzea, eta bertan inkesten bitartez, galdeketetik bitartez, guk esanguratsuenak uste ditugun hitzak partekatzea. Ez guztiak, azken batean bildumain eta gero egongo da baita ere hausnarketa fase bat, eta hor erabakiko dugu zein izango lirateken gazteen artean esan indar handiena duten esamoldiak, eta zeintzuk txertatuko liezken era natural batian gaur egungo horioko gizartian. Ez da forzatu nahi deun ezer. Orduan komunikazio fase hortan bai sareak erabiliko ditugula asko,
baina nik ere planteatu nion udalari nire proposamenean oso interesgarri esango litzatekela nolabait dinamika analogikoak edo egitea saretatik kanpo, hau da herrian jendia elkartzia eta horrelako kontuak. Adibidez, 2008an Euskaraldiko lantaldian egon nintzanen ingen dinamika bat, eta izan zen hainbat adinetako jendia biltzia soziedade baten, eta inbertzuena da, behaiei bururatutako bilduma txiki bat ekarri, horioko izena. Eta hor ikusi genuen, jendiai izugarrizko onura egiten diola bertako hitzak errepasatzea, gogoratzea, nola erabiltzen ditugun azpimarratzea, eta dinamika hortan adibidez izugarrizko giro ona sortu zen, jendia oso pozik zeon, eta nik ere hortik tirako nuke. Ez saretara bakarrik, baizik eta baita herrin bertan sortutako dinamikei. Pentsatzen dut kuriositatea ere sortuko zuela, ez? Herrian ez dakit inor gerturatu zaizun, ez? Izara topatzen edo... Bai, jendia pila bat aizaiz oriontzen, ez zaiz sekula hau pasa, bestelako argitalpenekin edo taldeekin eta bai, oso kuriosoa hitzan ere atera zan, eta bai, jendian jakin mina piztu du, Zumaian ere ikasleen gurasuak eta danak gaiz eixitz oriontzen, eta hola, lotxa puntu ere ematen du, bai, nahi zen bezalakoa nahi zelako. Baina hori bai, jendian jakin mina piztu du, eta nik uste normala dela, Eta beste aldera, esan nahi dute norbait gerturatu zaizu, daukazu material horretaz aparte, nik ere badauzkat horresa moldeak edo alako jakingo ditu, eta baduzu asmorik eman dizutenaz aparte, jende gehiagoren gana jotzeko? Bai, noski, justu gaur goizean, edo gauean ez dakit, idatzi zidaten Twitterretik Jose Luis Kortaren hainbat zeakin, esan moldekin, eta esan zidaten, hauek bilduman sartuko dituzu ez da, eta ez dakit batzuk ez ziren oso egokiak, baina bueno, bai noski, azkenean edozein herritarrek edo gaur egun horion bizizdan edo nork, indezakin noski ekarpena eta zenbat eta esamolde gehiago duki, guretzat hobe. Gero aukerak eta iterakoan, aukera gehiago izateko. Horraritz, pentsatzen dut berreskuratze lan horretan badodela bi estadio desberdin, ez? Bata dokumentala izango dena, dokumentazioan geratuko dena, izan daitezkela, ez dakit, dozenaka, ehunka, esamolde, eta beste maila batean eguneroko hizkuntzan txertatzea akaso gustoko izango zenuketen batzuk, ez? Pentsatzen dut hori guztia bildu eta gero hori guztia hizkuntzan txertatzea ez dela posible izango, baina aipatzen zenuen bezala dinamika batzuen bitartez akaso behar gehien hizkuntzak behar gehien dituenak eta oso gazteleratik egiten dituen joerak eta horiek euskeraz jator eta iraganarekin ordezkatzea, iragan edo pixkat galdu den horrekin, hori izango dela helburua, ez? Pixkat hau dena bildu dugu eta ea gutxi hau txertatzen dugun edo. Bai, hori da. Ez dugu daindik zenbaki konkreturik erabaki, ez dakigulako zenbat esaldi aterako diren guztira, baina gero hor ere badago koska, iraganeko esan nahien eta esan molde atzerakoien artean. Askotan gertatzen da, pentsatzen degula, edo sarkutsua hartzen diogula iraganeko esan moldei, eta horregatik ez dirala erabiltzen, eta hori ez da beti horrela. Iraganeko esamoldiak askotan aberazgarriak izan daitezke. Baina aldi beren, lan hauitako garaian pixkat tentu zibili behar da, ze bildutako esapidetatik batzuk, gertu daiteke, genero ikuspuntutik gaur egun ez diala onartzen, eta ez diala erabilgarriak gizartian, edo eta botere relazion bat islatzen dutela, edo dana alakoa. Orduan badaude hor ere, gaur egun pilpilan dauen zenbait kontu, ezin dianak baztertu, eta txertatzeako garaian ere oso garrantzitsuak dianak bai. Aritz, esan dugu 6 hilabeteko epea, 6 hilabeteko epe horren barruan sartzen dalde batetik bilketa lana, eta gero, nolabait ere, zabaltzeko formatoiek eta dena prest izatea, edo hori aparte doa? Ez, hori aparte da. Lehenik eta behin ingo deuna da, urtarrietik ekainera bitarte bilketa lana, eta gero udaran aprobetxatuko dugu, hain zuzen ere, hausnarketa prozesu hori egiteko, gehien bat kontutan izan da, udara sare sozialen ikuspuntutik ez dala oso etekin honeko denbora izaten,
Eta gero ja iraietik aurrea komunikazio fasea hasiko ginake, Instagram kontu batekin eta aipatutako beste dinamikakin. Hauek, orain ere pentsatu dute hori, San Nikolasetarako jarriko dute, momentu gorena, abendu hasieran herriko jaitan, tapa, hortxe egingo duze, aurkezpen potoloa. Aritz Pardina, eskerrik asko, gaur ere bigarren kafera hurbiltzeagatik. Kontatuko diguzu, aurrerago nola joan den bilketa lan hori guztia, eta forma ematen diozuenen, etorri berriz ere bisitan. Hori da, oso ondo, eskerrik asko. Endu. Amaikak eta 21 minutu hemen zuzenean naiz irratian, Jiranize, entzuten ari gana, banako zen, hau? Hala esaten niengu, Jiranize, eta sarri egiten dizkigu, Jiranaiz, omen da, esaten dute. Gutzako Jiranize. Jiranize, gutxo beti Jiranize. Jiranize. Eta bultu egiteko ez, baina badokagulako behar, ze Julen? Txatean gaur, lotxagabe da biltza, Bai, hemen aipatu behar nuen hori, Arkakusok esaldi jarri digula, tira, ergatibo eskaxarekin, eta esan digu, ergatiboa ondo idatzi ezean, ezkenuela bere mezua irakurriko, eta esan digu, ez da irakurtzeko bultu egiteko da. Hau dau, lotxegabea. Bai, gau. Alproja. Aixo ere gabea. Bai. Bueno. Eta gainera guk, gonbidatu gurera. Bai, Arkakuso, barregin ikusten zaitugula hor bideo dien. Gramisarien inguran aritu behar dugu, así que igual laizzer Arkakuso berare txartatuko dugu hemen. Badakizu, zer esaten duten ez? Bihotzoneko izatetik tonto izatera, tarte oso txikia dela. Guri 35 urteko beketan sartzeako falta zaigun denbora tartearen antzekoa Julen. Ari muturroa baino txikiagoa, baina. Estua. Bai. Bagoaz aurrera, amaikak eta 22 minutu mentxe, naiz erratian bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea. We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't, built a home and watched it burn. I didn't want to leave you, I didn't want to lie. Egia esan, Instagrameko horrile ikusienen artean asteburuan gertatutako sari banaketarena dago, eta euren artean izar handi bat joko asko eman duena Grammy sarien oste horretan. Julen, zede montre egiten duzu kantoa ezagutuko espazenu bezala hemen itxurek eritan? Ez da ezagutuko espazenu bezala. Ez dut ezagutzen. Han gramisarien galantzeuden ezagutzen zuten eta protagonista nagusi batek esan zien. Ea, zede montre zebiltzan hor. Kantu ezagutuko espalute bezala. Zer dau? Hau da Miley Cyrus. Hau da Flowers abestia. Zergatik jarri dugu, Grammy sarietaz pixka bat hitz egin behar dugulako. Pentsatzen dugulako, oraintxe bertan, Miley Cyrus egongo dela bere etxean, aje emozionalari buelta eman ezin da.
Bueno, aje emozionalari eta kaso bestelako ajei ere, bai. Zer pentsatzen dut gero festa izango zela. Ez, ze Miley Cyrusek ez du alkola kontsumitzen. Ajea, baina nekea aje izan ajeitzarekin daiteke. kontuz, atzoko txistea oraindik oso presente dago, ajearena, beraz. Aje du alde. Oraindik zauria hemen dago oraindik. Ostra, lehenguan poko taldearen kantu bat entzuten eta konturatu nintzen Anje Dualderen kantu bat, etzela Anje Dualdera? Ara? Akelarrerekin ere abezen zuen? Ez nasturak, Ez hasi hemen baztarran aste? Huitzue, bai. Nik itzen dugu grabietaz, moztu egiten didazue, guain zeitzen dugu Anje Dualderen beste Miley bestea. Cyrus aje emozionalarekin dago. Eskerrik asko, Julen. Hor geunden, bai. Tio. Relax, Igande gauean. Hemen barkatu, Goizetiko ipurterre altxata besteok errurik ez daukagu, Ez que hola ezin da. Hau da marka. Jare musika. Barkatu entzuleok, Julen, Manol, Irati, goiuri kroketa batzuk behar ditu humoreari buelta mateko, jakizue, eguerdiko 12etan, itzordua. Goiuri, ze pasazan Grammy sarietan? No, Miley Cyrusekin. Utziko didazue kontatzen. Bai, kontatu guzu. Ez Miley Cyrusekin bakarrik. Ez bakarrik. Bale, esaten ari nintzen bezala. Ados. Nik egingo dut azkeneko 3 minutuak gertatu ez balia bezala. Ados. Orduan, bale, segundo bateko isiluna. Uste duzu Miley Cyrusik Grammy sarien aje emozionala pasa zaiola? Emozionala beharko duzen, alkola ez duen edaten, beste Hori da. ajemotarik ezin du izan, baina Noski. emozionala nik uste hortxe oraindik igarotzen ariko dela. Igarotzen ariko da, ze igande gauean, guretzako astelenean, hau da, atzo, ospatu zituzten Los Angelesen musikaren industriako Grammy sariak. 76. edizio honek askorako eman du eta guk pixka bat kontatu nahi dizuegu ze gertatu zen. Hasteko, Miley Cyrus aipatzen ari gara, baina egia esan aitortu behar dugu Taylor Swift izan zela irabazle nagusia. Zergatik, irabazi duelako urteko albuma, urteko diskoaren saria eraman zuelako, eta delako lehenengo pertsona 4 aldiz irabazten duena sari hori. Osa, 4 urtetan irabazi du urteko diskoa saria Taylor Swiftek. Eta orain arte, hori ez du inork lortu. 3 aldiz bai lortu zuela Stevie Wonderrek, 3 aldiz bai lortu zuela Paul Simonek, eta 3 aldiz lortu zuen Frank Sinatrak. Pentsa, ze musikari historiko eta zari garen, Stevie Wonder, Paul Simon eta Frank Sinatra, Taylor Swift gaien da, eta Taylorrek bai, 4. aldiz, 4. urtea da, irabazten duela, urteko disko honenaren saria. 34 urterekin. 34 urterekin, 4 aldiz, pentsa. ez dago gaizki. Ez dago bat ere gaizki. Ze diba. Honi irudiak ikusten ari niz. Miley Cyrusnak? Bai. Zuari zara ikusten edo deno gari ikusten? Ni bakarrik ari niz ikusten. Begirazte, egoista. Miley Cyrusen bideoa zuretzat jarrita. Nik pentsatzen nuen gure entzulei ere eskini nahi zeniela, baina tira. Eskiniko diet, jarriko diet. Oso ondo. Barkatu. Venga, nik jarraituko dut irabazleak eta horrelako gauzak aipatzen. Ze esan duda bezala Taylor Swift izan zen garaien nagusia, batetik, 4. urtez irabazio delako urteko albumaren saria, bestetik Celine Dionek eman ziolako sari hori. Eta Celine Dion gaixo dago, edo hori da azkeneko hilabeteetan behintzat entzun izan duguna, eta Gaixotasun neurologiko edo degeneratibo bat. hori da, eta orduan azkeneko denboraldian, ez du agerraldi publikorik egin, beraz, berezia izan da Celine Dion Grammyetara joatea, eta pentsatzen dut Taylor Swiftentzat oso berezia, Celine Dion bezalako diba handi baten eskutik, saria lortzea. Eta hala ere, gu hemen Miley Cyrus hitz egiten, naiz eta berez Taylor Swiftek behar lukeen Grammyetako Mileyren kasuan izar edo nobedadea da jaso duela. Jaso duela. Lehenengo aldiz oraintxe esan duen bezala, I just won my first Grammy. Abesten ari zen bitartean, Flowers abestiko letra aldatu, eta abestu zuen I just won my first Grammy, bere lehenengo Grammya irabazi duela. Eta zer irabazi du? Irabazi du Record of the Year, hau da.
hau itzun genezake esan ez dela urteko grabazio onena. Bai. Ze ez da disko onena, ze kanta bat ematen zaio, eta ez da abesti onena, ze hori ere sari hori badago eta Song of the Year izena du. Record of the Yearrek, grabazio onena saritzen du, eta saritzen du noski abeslariaren ahotsa, baina saritzen ditu baita ekoizleak, eta estudioa, eta... Alor, teknikoak. Hori da. Bueno, euskan dena, lau sari hondietako bat da. Badaude Grammy saritan sari asko, lau potoloak eta potoloetako bat da grabazio honenarena. Gero, lortu, zera, pop, bakarkako pop, aktuazio edo emanaldi honenarena. Zango dugu hori, adela, baina bigarren mailako sari bat dela, baina grabazio honenarena bai da top. Nolabait dena borobiltzen duen sari horietako bat. Abestia bera, grabazioa, teknika, nahiko sari osoa. Hori da, ingenieriak, kontu txoiek, produkzioa. Eta hori irabazi du Miley Cyrusek, Flowers abestiaren gatik esan dugun bezala. Eta, historikoa izan da, bere jarrera historikoa izan delako. Batetik, sariak jasotzerakoan Mileyk eman dituen azalpenen gatik, edo eskermezuen gatik. Ama eskertu du, Aizpe eskertu du, bere bikote eskertu du, inguruko langileak eskertu ditu, eta aitari ez dio aipamenik egin. Orduan jendea geratu da pixka bat. Ze gertatu da hemen Mileyren gurasoak banandu egin ziren, eta, antza denez, Mileyk dagoeneko Billy Ray Cyrusekin, ez du harremanik, Billy Ray badakizue musikaria da baita ere, country estiloan aritutakoa, eta oso ezaguna, zer esana eman du Mileyk bere eskermezu horretan, aitea zuelako aipatu, baina badakizu zer, Mileyk irabazi duela. Bere lehenengo Grammya sekulako ikuskizuna eman zuela, eta ez dugula denbora galdu behar hitz egiten, ea bere aita ipatu duen, ala ez. Ze benetan garrantzitsuena da, berak eta berak sortutako arteak behingoz lortu dutela merezitako errekonozimendu hori, eta oso politia izan zen abesten ari zela, hori ipatu dugun bezala ez, letra aldatu eta abestu zuelako I Just Won My First Grammy, eta gerora jendea, entzuten ari zenean, bantza denez, publikoan zuden beste artistak, ez ziren letra abesten ari, eta Miley Cyrusek esan zuen. Baina, aizue, zergatik ari zarete hemen isilik letra ezagutuko ez bazenute bezala. Jendeak barre egin zuen eta abesten hasi ziren. Mundu guztiak ezagutzen zuelako abestia. Okerrez banago, Spotifyek urte bukeran egiten duen laburpen horretan agertu zen abesti entzunena mundu mailan Miley Cyrusen Flowers izan zela, beraz, noski, antxe, Los Angeleseko gela horretan bilduta zauden beste abeslari guztiek ezagutzen zutela Mileyren abestia. Nola laburtu genezake igande gauean gertatutakoa, emakumeen garaipena zalantzarik gabe aipatu dugu. Taylor Swiftek urteko disko honenaren saria, Miley Cyrusek urteko grabazio honenaren saria, Billie Eilishek What Was I Made For abestiaren gatik urteko abesti honenaren saria, Victoria Monetek artista berri honenaren saria, eta bestela, ez dakit, Rhythm and Blues saian zizak ere sariak eraman zituen, emakumez osatutako Boy Genius indie taldeak ere sariak jaso zituen, eta Tracy Chapman eta Joni Mitchell bezalako artista ikonikoak omendu zituzten. Beraz, zalantzarik gabe 76. edizio honetan emakumeak garaie. That's 'cause I used to be young. You tell me time is done changing me. That's fine, I'm glad it going right. I know I used to be crazy. Billie Eilishek esan bezala abesti honenaren saria jaso zuen What Was I Made For abestiaren gatik, eta zergatik eginda hain ezaguna abesti hau Barbie pelikularako egin zutelako, eta ederra da abestia, eta nik uste dut ez zegoela zalantzarik bazekitela Grammy saria eramango zuela, Oscar sarietarako ere
izendapena jaso du abesti horrek, oraindik ez dira aurtengo Oscar sariak ospatu, ikusteke dago, ea etxera eramango duen gizontxoa, ala ez, baino agian bai, nik uste dut apostuetan nahiko merke ordaintzen dela hori. Badakizu nork erosi duen Barbie txandala? Barbie txandala? Bai, Barbie txandal. Zer da Barbie txandala? Markakus hori galdetu. Osea, arroxa de Bai, bada pixka Barbie kolorikoa. Egia barkakuso barbitaz mozorrotu zara? Arkakusotaz. I used to be young, Beitu, Inigo eta Julen bezala. Hori izan digu, justu bilaun entzuten ari ginen, bai? Bai, Julen, bai, ez da erresa bizitza, ez? Iritsiko zarete, adin honetara. Iritsiko zarete. Bai, eta espero dut nire hautsa bitan retornoarekin entzun gabe ere irista. Bida, gauzat esango dizut. Asten bazara, ergatiboa ondo idazten gure txatean, eta gu zaharrak ez deitzen, akaso retornoak etuko dizu. Orduan izango da divertigarria kolaborazioa. Zer modu zaudete? Pozik zaude, Goiuri, emaitzekin? Grabien emaitzekin oso pozik. Ni Miley Cyrusen oso zalea naiz. Asko gustatu zitzaidan kontatu zuen historiotxe bat, berak esan zuen iozenean holtzara, saria jasotzera, kontatu zen mutiko baten historia, ez? Bat zegoela, mutiko gazte bat, tximeleta bat harrapatu nahi zuena, eta hor harri zela, ez? Mugitzen, eta erdi dantzan tximeletaren atzetik, eta azkenean geldik geratu zenean, geldi, tximeleta bapatean sudur gainean jarri zitzaiola. Eta berarentzat Flowers tximeleta hori dela. Pixka bat gelditu denean, eta ibili ordez geldirik egon denean iritsi zitzaiola, eta Flowers zela bere tximeleta, politia iruditu zitzaidan, eta oso pozik nagoa, zen Miley Cyrus da, puta ama bat. Eta merezi zuen. Grammy saria eta sekulako albuma egin du, eta Endless Summer Vacation da izugarrizko diskotzarra, eta oso pozik nago, baina aparte oso pozik nago baita badibidez Billie Eilish-engatik, asko gustatzen zaidalako What Was I Made For abestia, eta oso pozik nago baita, Los Angelesen izan da, Hollywooden izan da, industriaren zati handi bat judutarra izan da, batzuk ausartu zirelako Palestinaren aurkako genozidioa etetea eskatzeko. Eta hori ere iruditzen zait txalotzeko dela, horrelako plataforma bat edukita, ez da egitez, suetena eskatzea. Hori egitea, txalogarria. Bai. Eta ez dakit enteratu zareten, baina, Goya sarietan eta Oscar sarietan uste dut ere antzerakoa egiten dutela, aurreko urtean zendu diren, kasu honetan musikariekin, eta hoien artean agertu zen Maria Jimenez. Bai? Bai. Begira, hori nekien. Eta kuriosoa da, atzo Operación Triunfon lehiakide batek beak kantatu zuen Se Acabó abestia, Maria Jimenez, interpretatu zuena. Eta hori, txinmaz, anekdotika bezala. Eta nik espero dut, gutxi barru, mesedez, Miley Cyrusen inguruko dokumental bat kontatzen nola izan den Hannah Montanatik eta lehenagotik, bere ibilbidea, bere ibilbidea eta pixkatu bere bizitza, zen ikuste dut gauza asko ulertuko direla. Miley Cyrusek diskoa orkesteko egin du dokumental moduko bat Disney Plusen dagoena, oso interesgarria dena. Ez da dokumentala diskoko abesti guztiak abesten ditu, eta abestitik abestira kontatzen du historiotxoren bat, abestia nondik etorri zitzaion, hau zergatik edo zenbat aldatu den idatzi zuenetik, estudiora iritsi ziren arte, eta oso gomendagarria, oso interesgarria. Beraz, bai Arkakuso ni Grammy sariekin oso pozik nago, eta bai Arkakuso oso pozik nago Operación Triunfoko atzoko galarekin. Benetan? Beraz, faiatzen izun bakarra lankideak dira, zure zorientasunean.
Ez kroketa eza? Eskimen jarri du indiokerrek. Gramiekin bai, postik, baina lankideekin eta ez dakit. Lankiekin super ondo, nire lankideak dira super jatorrak. Claro, más, super gazteak. Da, super simpatiko, super jatorra, ze ondo gehatzen zaion ile mozketa hau jertxe marradun hori ere. Jertxe berria ekarri du gaur. Ze dotore dagoen. Txiste super onak. Edo zein gauza behar duzunean bera laguntzeko prest dago. Inigo, ez dakit zenbat gaztetu den txandala jantzita irratira etortza erabaki duenetik, gaina begira bere bixarra hola, pixka bat luze utzi du eta pixte guapo dagoen, eta ze jatorra baita ere, eta ze ondo ordainduko dituela gaur kroketak, eta egia esan, ez duko xarik lankideekin. Zidena gauza honak izan ditu? Kroketak nik ordaindu behar ditu dala. Se. Gauza bat esan barruen eta ez dut esan. Esan. Inigok dirua zordi dela. Baina, hor utziko dugu. Oi, ama. Hor utziko dugu, esaten ari nintzen bezala Operazio Triunfo. Bai, seguro. Operazio Triunfo. Zuk uste duzu, hastu marin bagea. Operazio... Azken urteetako egin gabeko bizumen errepasoa egiten dirua zordi zu dela? Bai. Bai. Zer diozu, Julen? Bai, dira zordi dazo. Orduan, Operazio Triunfo... Atzo gertatu zen Operazio Triunfo, zer iruditzen zaizu, zer diote isa sarean traola ote komentatzen erabiltzen duten erabiltzaileek? Atzo, isa sarean ez ezik, Twitchen egon ginen zuzenekoa egiten, ni egon nintzen zuzenekoa egiten ikusi bitartean, baina gero bazegoen jendea txatean eta pixkat hori ez, komentatzeko. Saiatu nintzen, aukera ematen zuen, ze Twitch Amazonen plataforma denez, batzutan ematen du aukera, pelikulak eta telesailak taldean ikusteko, eta orduan Prime Video edo Amazon Prime duten Twitcheko erabiltzaileek ere ikustezakete zuzenean zurekin batera zuk ikusten zauden ala. Baina kontua da, ez zuela uzten Operación Triunfo zuzenean ikusten, baina nola da, beste egun batean ere ikusita ere ez duzten. Eta orduan, hortxegon ginen komentatzen esan duzun bezala isa edo Twitter plataforman ere, eta nik uste du xokeanteena izan zela espulsioa, ez? Kanporak eta azken finean, azken aste honetan Kiararen aldeko fandomak egin du kriston kanpaina, kriston kanpaina esaten dugunean, ez da bakarrik de bozkatu Kiara, jazta, eta horrela mila mezu. Alde batetikan, involukratu dituzte futbol femeninoko, emakumezkoen futboleko jokalari desente, eta baita horren inguruan ibiltzen diren streamerrak ere, de hecho oraintxe bertan ikusten ari naiz Menendez Falla kazetaria ari dela zuzeneko bat egiten, suposatzen dut honen inguruan hitz egiteko, ze denen artean bildu zuten dirua alde batetik Times Squareen bideo bat jartzeko eskatzen Kiara bozkatzea. Bai, hau izugarria da, nik ez dakit Kiararen, edo Operación Triunfoko zaleak benetan antolatuko balira beste edo zerretarako, hau da, Operación Triunfotik edozein gai sozial edo, ez dakit, lortzeko, ez dakit, Azparnen ikastola berria eraikitzea. 0,2 segundotan 3 ikastola egongo lirateke Azparnen. Daukatelako antolakuntza gaitasun izugarria. Hori da BTS edo K-pop army delako ekin gertatzen den bezala, ez? Dela fandom super militantea nola baite esatearren, baina bai, ez da ezen Kiararen kontura etorrita ezen bakarrik horretan geratu, baizik eta Kiara Menorkako lehiakide hoi bat da, gainera TDAH duena, orduan hasi ziren dirua biltzen ere Menendez Fallaren kanalean,
donazio bat egiteko Kiararen izenean Menorkako TDH-aren elkarteari, eta lortu zituzten gutxienez 5.000 euro. Wow. Bai. Txalotzeko aizu, oso ondo. Bai. Gainera, hasita espazio batean, ez zuena gainera, Andrea Menendez Falla kirolkazetariak esaten zuen. Ni involukratu nau uste dut dela Mariatikaz dela beste kirol kazetari bat relebokoa uste dut, ez nago seguru. Eta bazeuden, emakumezkoen futbola jarraitzen duten emakume kazetariak Kiararen aldeko kanpaina egiten. Eske zen marabila bat. Eta hori, pues, batzuk ez zutenak jarraitzen Operación Triunfo, baina hasi zirenez, pues, Kiara Barsakoa dela, Kiarak jarraitzen duela ez dakitzen Barsako futbolari, bla, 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 eta horrela hasi ziren. Baina ez zen bakarrik mugatu Menendez Fallaren komunitatera, dizik eta arago joan zela marken gana jo zuten Twitterren interakzioak bilatzera, eta izan zen brutala. Orduan, ze pasatu zen, denek, edo gehienek pentsatzen genuen, Kiara geldituko zela. Egia da atzoko aktuazioa ikusita, niri pertsonalki Kiara asko gustatzen zait, baina egia da Lukas oso ongi egon zela. Eta... Indiokarrek dio, antolatzeko Palestinako sarraskiaren aurka, bai. Bai. Adibidezutan pentsatzen ari nintzen, baina ez dut esan, ardura gehiegi jartzea delako musika zale diren 17 urteko... Sionismo azkar antolatuko zen Operación Triunforen itxiera eskatzeko, baina saiakerak mereziko luke. Hori egia da, eta hori xe, kontua da. Aizu Arkakuso, nik, barkatu pisket gai aldatu behar nuen, eta ez, errematatu nahi dozue. Ez, hori, bukatzeko, 167 bozkekin geratu zela Lukas akademian, eta Kiarak 133 lortu zuela bakarrik kriston kanpaina egin ondoren. Ze pasatu da, esaten da askok nazkatuta zeudela edo hainbeste kanpaina ikusteagatik, baina gehienek esaten dute estrategiaren gatik bozkatu dutela Lukas. Euren gogokoenak finalera iristeko. Horri esaten zaio, Zarata ugari bai, baina gero... beste aldera, balantza beste aldera. Aizu Arkakuso, ze pasatu zen azkenean marmotaren egunean? Udaberrian mendagola. Zefil marmotak ez zuen bere itzala ikusi. Nola? Orduan horrekin izan nahi du? Nik galdu egiten ez, nik ez dakit? Otsaiaren bian, kontua da, Otsaiaren bian, egiten badu, claro, ateratzen denean goizeko 7 aldera, edo ez dakit goizeko 6, ez dakit ze ordutan aterako den eguzkia eta marmota, bere lozorrotik ikustera ea ze plan dagoen. Claro, ze pasatzen da, lainotuta baldin badago, ez du bere itzala ikusiko, eta horrek esan nahi du udaberria hemen dagoela. Aldiz, eguzkia egiten baldin badu, eta beraz, eguzkiaren gatik itzala ikusten badu, obviamente, eguzkia baldin badago itzala egongo da, oraindikan hilabete geratzen dela udaberria hasteko. Eta, lainotuta zeon. Arkakuso gauzat esango dizut, udaberria menda, baina inauteriak badatoz eta denak kezkatu xamar gabiltza. Hori bai, esan beharra daukat, orentxe sartu nahizela, prebizioa ikustera, aurrikuspena ikustera, eta aldaketa datorrela. Igandean eta astelenean akaso bustigabe hariko garela. Akaso galdetu beharko diogu Imanol marmotari. Gogoratzen baldin baduzue bazeon Imanol izena zuen marmota bat, baina saiatu naiz informazioa bilatzen eta ez dut topatu, en plan, nongo marmota den, nork jarri dion izen hori, bizirik da on, edo ez, hasi que horrela geratuko gara, anekdotatxoarekin. Ez dakit, ados. Zuk izaten duzuna. Anekdotatxoarekin geratuko gara. Nik nahi nuena da ziurtatzea norbaitek inauterietan eguzkia izango genuela, edo euririk izango ez genuela, ateri. Eta hori ez dit inork baiestatzen, ez da? Nik baiestatu aldizut modu batean. Dela norbait eguzkiz
mozorratzea. Disfrututa. Eta hor izango duzu, edo eguzki izena duen norbait egunero ateratzen bada parrandan. Eguzki beti egongo da. Gogorra da, bai. Niri estetika zera zailagoa egiten zait. Zuekin egotea. Uste non esmatzea gura aldia aldatu. Zuekin, eske Arkakusokia konfiantza hartu du. Txiste oso txarrak, eske nik esan dizut bezala, nik txiste niak deituko. Horrelakoak egiteko, Julenek bere umorearen defentsa mugaraino eramaten du, eta orduan barre egiten du, eta esaten du, bai ala bai, defendatu egin behar dela, Arkakusok egiten duena, eta ni nekatuta nago. Nik uste onena Iker Ibarluzean muruari eguraldiaren aurrikuspena entzutea izango dela, eta hori gaur bertan eguerdiko 12etan informazioaren tartean izango duzue, baina Arkakusok esan digu Iruinkokoari buruz hitz egin behar digula, eta nik ez dakit zerran Iruinkokoa. Iruinkokoa da Iruineko inauteria euskalduna. Igande honetan izango dela, otsailaren 11an, goizeko 9:30 hasiko da zaldiko maldikotik, karrika ingurua, eta gero pasatuko dira Aldezarreko hainbat kaletatik, ala nola Arturo Kampion Ike Euskaltegitik, Dormitaleriako auzokideekin, Zabaldi... Egongo dira, ezta? Bai. Eta bukatzean, buelta hori eman ostean, bide batez oso gomendagarria ere, buelta oso ematea. Urtero bezala, Santa Ana plazan, egingo dute nolabaiteko ekitaldia. Eski ezakit nola deskribatu, ze, klaro, ez da dantza bakarrik, baizik eta ere dago antzerkia, badaude bertsolariak, pixkat da iparraldeko maskara den antzekoa edo paloteauaren antzekoa. Ego zarete noiz maskaradetan edo paloteadoan. Lotxa ematen dit onartzea. Ez. Ekitaldia balitu Iruña. Lasai. Ni Iruinkokoan egon naiz, orduan kontatuko dizuet ikusi dudana. Ni gehien gustatzen zaidana da bukaerako kontu hau, Santa Ana plazan egiten dena, eta bide batez euria egiten baldin badu Mainuetako frontoian izango da, pixkat txikiago eta jende gutxiago sartuko da, espero ezagun eguzkia izatea jaun eta jabe. Eta, nolabait esatea harren egiten dute urteko errepaso satirikoa antzezlan bidez, gero ere hor daude dantzariak, eta bertsolariak ematen dutena nolabaiteko lotura bai antzezlanaren eta dantzen arteko lotura hori. Eta oso guaia dago. Nik oso ongi pasatu izan dut, eta nire ametsa da, noizoit ni hor parodizatzea. Bestek zu parodizatzea. Bai. Ez dut egin zaila ikusten, honek akuso. Izango zara Iruñeko Star Systemeko ikur horietako bat, ja da? Izango da altueraren gatik, zerua gertuago izango dudalako, ze bestela dut uste. Arkakuso horrelako beste txiste bat, eta kantzelatu egin gozaitu. Julen joan da, pentsa. Eta Julenek pazientzia handia dauka txiste txarrekin, Pazientzia handia dauka Julenek txiste txarrekin, eta Arkakuso hau muga guztitatik kanpo geratu da. Eta, kontua da, agian galetuko duzuela nondikan sortu zen, hau da, karrikiri elkarteak, duguna dantzataldeak, zaldiko maldiko elkarteak, eta Euskaldunon biltoki elkarteek elkarlanean sortu zen ekimen bat, ez nolabait ere Iruñean inauteri euskaldunak izateko. Orduan, zuzenean irudiak ikusten ari zaretenak ikusiko duzue hori, ez? Nola badauden hor antzezlanak, parodiak eta baita dantzak ere, ez? Hor sartzen eta elkartrukatzen euskal kulturaren erroak ere, baina gaurkotuta. Ze dantzak ere,
uste dut ekimenerako sortuak izan zirela edo inspiratutak beste batzuetan. Orduan oso interesgarria igande honetan etorri Iruñera eta gozatu eta disfrutatu. Entzule gu gonbidatzen zaituztegu Iruñera joatea, baina hemen gaudenok gure egin beharra dauzkagu beste inauteri batzuetan. Norberak bere herrikoak edo ingurukoak goza ditzala, baina ze ona hain Tolosa inauteri zentriko garen ontzat, beste inauterien berri ere izatea eta Arkakuso kontatu diguna. Bueno, iruditen ikusten ari gara, uste dut lehen urteko edizioa epiri bat ikusten ginela, eta egia esan, giro paregabea, giro euskalduna, giro jatorra, eta gozatzeko modukoa bizi dena. Hori bai, Arkakuso, ze gertatzen da horrelako giro batean, batean doministiku eraso batek hartzen bazaitu. Hasi doministikoka eta ezen gelditu. Esaterako, nik doministiko egiten dudanean, zazpi bidere egiten dut. Bai? Bata bestearen atzerik. Benetan? Bai. Eta badira urteko garai batzuk goizetan bereziki esnatu eta zapla. Hortxe, bai. Eta bata bestearen atzetik, en plan, intentsoagoa. Nik uste izan da kretxendo bat, batetik 3, eta gero ja berriz ere dekretxendo bat pixkat baretzen. Baina tramposoa ikusten duzu, 5. hau azkena eta beste badatorra. Hau azkena eta, bai, asko egiten ditut. Bueno, berez hori ona da, esaten da kanporatzen dituzula agian barruan dituzun virusak. Baina, zuk aipaztu duzu euskeraz dela doministiku egin. Badakizuen nondik datorren? Doministiku edo atxiz. Hainbat lekutan ere esaten zaio onomatopaiaren gatik, leku guztietan ez dela berdina. Baina doministiku hitza esan nahi duzu? Bai. Dominiko. Da erligiotik. Hori da. Dominus, nola da? Dominus deum, ez? Dominus decum. Bai, Dominus decum. Jauna zurekin. De hecho, nik gogoratzen dut gazteleraz esate... Osea, nire amak egiten dudanean doministiko esaten duela. Jesus, egiten baduzu berriz, Jose... Eta, claro, 3. berez normalean ez dagoenez, y Maria para otro día. Ara. Eta Dominikos tecum da, berez? Dominus tecum, bai. Dominus tecum, atxiz egin eta. Dominus tecum. Claro, es que, esaten baduzu azkar? Dominus tecum. Igandean eginezko Domingos tecum. Itxoin, Luze egiten ari zaidan baita nahi ere amabietarako bidea. Honekin ezin da bizi. Porque cargo el fuego de la libertad. Oso gogorra izaten ari dago, eguerriko amabiak iristeko desiatzen nabil. Baina, bueno. Badakizu zer den txiste baino txarragoa? Zer? Doministiko egiteko goak idatzen zuazenean jartzen zaizunean. Bai, hori gogorra izaten da. Bai. Eta arriskutsu izan daiteke. Begia zabalik ezin da egin. Ez, probatu. Ezin alda. Niri beldurra ematen dit. Saiatzeak, pentsatzen dut begiek ies egingo diatela. Benetan. Eta doministikoa buruko mina duzunean, Izu hola pasatzen buruak ez eta egiten duela. Baina, bueno, niretzat sentsazio okerrena da, zaudenean hor, ia atxiz egiteko momentuan, eta bapatean jisten da guztia. Doministiko interruptus. Bai, pues hori. Osea, oso txarto. Eta badakizu ez zenbateko abiaduran ateratzen den airea. Hor balio du, ezta? Horrek bai. Vámonos, chica, vámonos, ¿pa dónde? Hau da gauza tristea. Txistea berak egin duen pertsona bera bakarrik barre egitea. Barkatu, Arkakuso, zuk segi, Ni saiatu naiz segitzen, ze maila ez dutenek, pues, no... Baina, bueno, 70 km/h abiadurara iritz daiteke doministiko egiterakoan, eta listuak, ojo, 7 metro inguru egin ditzake. Ai, ama. Noizko doministiko olimpiada bat. Badago, azeitunak hauarekin botatzeana. Ez zen azka ez doministikoa eta ze txistua eta muki gira dena horra. Kontua da, ze baloratuko da? Listua edo mukia?
oso gogorra egiten ari zait. Sekulako maiera egiten ari gara, Bai, nik nahiago nuen Operación Triunfo eta hitz egiten jarraitu, Ba, nahazu hitz egin. Gaia aldatu didazue eta guztiz maldan beragoaz. A ber, nik Arkagusok proposatu ditu bere gaiak eta hori errespetatzen saiatzen ari nintzen, baina egia da oso maldan bera, bai, oso gogor. Osea, doministikoen olimpiada bat egiterena, Arkaguso, igual da, aspaldi entzun dudan, nazkagarrik eirik handina, Zergatik? Beste baten azalduko dizut, ze zorionez, eguerdiko 12 badira, eta bukorko saioa agurtu egin behar dugu. Iruña astiz larunbe zaindu, gozatu Irunkokoa, eta izango dugu elkarren berri, bueno, ez da, noiz da, datorren astean hori da. Inoteria jarekin ibiliko gara, baina datorren astean ikusiko dugu elkar. Julen Goikotxe Arbegozo, zure datorren astelen irarte? Ostegunean? Ostegunean dugu itzordu hemen, egia da. Ostegunean Goiuri, baina bihar bai. Bihar bai? Hau kakan astea, eskerrak entzule, hemen batzuk beti gauden eta hola gabiltzan. Bagoaz, bihar gehiago, goizeko 10:05 hementxe, naiz erratian bigarren kafean, orain informazioaren txanda, jo! Keep calm and bigarren kafea.